Ikusiko dugu nola bilatu galdu duzun telefono bat. Horretarako noski, erabiliko dugu kontu bat, eta kontu horretan zure telefonoa egon behar da erregistraturik. Nik erabiliko dut Jose Classroom kontua, eta orduan egin behar duguna da sakatu gure kontuan eta kudeatu Googleeko kontua. Behin sartuta, segurtasuna sakatuko dugu eta jaitsiko gara zure gailuak ailegatu arte. Hemen ikusten dugu, normalean erabiltzen ditugun gailuak edo. Eta Windows, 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 badira ordenagailuak edo. Baina jartzen badugu bilatu galdutako gailu bat, hemen agertuko zait nire telefonoa, Xiaomi Mi2. Eta zein den, konektatu den azkenengo aldiz. Sakatu nahi duzun telefonoan, eta eskatuko dizu noski pasahitza sartzeko eta ziurtatzeko zu zarela bilatzen ari dena. Hurrengoa egingo dugu, berriro agertuko zaigu telefonoa, eta hemen daukagu bi aukera. Lehenengoa da jo tonua, sakatzen badugu tonua joko du, nahiz eta isilpean egon. Orduan etxean, galduta baldin badaukazu eta argitzen ez baduzu, aukera hau normalean erabiliko duzu bilatzeko, nahiz eta isila ere egon. Sakatuko dut, eta hasi da jotzen, nahiz eta isilean egon. Galdu badugu kanpoan eta jakin nahi badugu non dagoen, sakatuko dugu bilatu. Noski, hemen orain bilatzeko egiten ari da bilaketa, gaituta izan behar du, GPS. Bestela, ez du aurkituko. Gaituta eta noski momentu batean konektaturik. Leku itxi batean baldin badago, agian ez du aurkituko. G P S-a aktiborik ez dagoelako. Itxarongo dugu ia aurkitzen duen, eta bitartean ikustiko ditugu beste bi aukerak. Hemen daukagu jo tonua aukera berriro, eta hemen daukagu babestu gailua. Blokeatu gailua eta amaitu Googleeko kontuaren saioa. Sakatzen badugu, Google kontuan ditugun zabalik saio guztiak itxi egingo dira. Eta ia guztiz galduta, ematen badugu, galdutzat ematen badugu telefonoa, egin ahal duguna da ezabatu gailuko eduki guztia. Eta momentu batean, gailuko eduki guztia, gure argazkiak, eta kontaktuak eta bar, ezabatu egingo dira. Ez da kargatu, ziur hemen barruan ez dut izango G P S-ko konexiorik, saiatuko naiz berriro, eta orain bai ematen du aurkitu duela non dagoen nire gailua. Eta mapan kokaturik dago non dagoen.